Gregor, pizka bat gehiago aurreratu zen burua lurrare itatxita, arebarren begiraderekin topo egingote. Musikak, ala unkitzen zuenerako animalia hote zen, hainbeste irrikatu, irrikatatutako elikagai ezezagunaren bidea urase zela irudite zitzaion. Erabakita zeukan, arebarren ganaino iritzi goinatitira eta era hartan, biolinarekin bere gelera joateko adiraztea ango, inork ez baitzuen berak adina estimatzen arrebarren saioa. Etzion bera, bere gelatik joaten utziko, ez behintzat bera bizi zen artien. Bengoz, probetsua aterako zion bere itxura beldugarriari, bere gelako eta guztietan, ate guztietan egongo zen aldi berean. Erazotzaile ekiteko, baina arreba bertan egotera behartu gabe. Bere borondatez baizik, Areba beraren ondoan ezeri belarria berarengana makurtuta eta Gregorrek aitortuko txion kontzervatoriora bidaltzeko asmo zendoa izan zuela eta aitzakia guztiei intzuk eginez denei kontatu izango sielela aurreko gabonetan. Gabonak igaro sirenala zoritzar ura gerdatu ez balitz. Azalpenaren ondoren Areba unkiturik atziko zen egarrez gregok, haren sorbaldara igo eta muzui, muzu emango zion lepoan, dendara joaten zenetik biluzik zeraman hartan. Samsa jauna, hotz egin zion erdiko maisterrak aitari, beste itzik gabe hartz, erakuslea zeinalatu sastiro aurrera zijoan gregor. Biolina izildu erdiko maizterrak buruari eraginez bere lagunei iribarri egin eta berriro begiratu zion Gregorik.